beste urterekin, eizu gorritasurik! Hauze da Miserikordiako adinakoekin ikasbideko ikasleok egin dugun lana. Materialak, Kartoia, 30 zotz, Artilea, gorria eta zuria. artaziak, eta jostorratza. orain prozedura azalduko dizuego. Lehenengoz, moztu 20 biderogoiko kartoia. Bigarren pausua. 30 zotzak kartoiaren goiko eta beheko partean dauden zulotxoetan sartu behar ditugu. Hirugarren pasua, artilarekin kartoiko lehenengo zotzan korapilo bat egin behar duzu. Laugarren pausua. Gero artilea zotza guztietatik pasatu ehungailua prestatzeko. Kontuz, artilea ez da kartoiaren aldebietatik pasatu behar, zotzei buelta eman baino. Komeni da ere norabide bietan kolore biak erabiltzea. Lerro vertikalak eginda daudenean, orratzean, sartu nahi duzun kolorea eta lerro elkarzutak egiten hasi. Kartoian dauden beste artile guztien artean goitik behera gurutzatu arte. Ehuntzen amaitzean, oihalzatiak askatzeko kendu zotzak. Eta egin korapiloak dauden mutur solte guztiekin. Azkenik, kakorratzez ehuntzen badakizu errematatu piezaren ertzakate puntuarekin. Horrela, gure josteko lana erraztuko duzu eta. Kartoia prest daukazuenean, Azaitez ehuntzen!